Xabi Barandika, zer moz? Zelan? Esku ez, bezarka da, gutxienez. Osondo? Dani azkerostikan agian, azken egaldia eta gerostikan izan da. Hori ba, Danian, Da hemen gauz, Gerniken? Toki zoragarrian. Ba, hemen partidu asko jolasteko zen zen, ezta? Hemen, Euskal Herrin partida gehien beti Gernikan izan du da bai. Iguala dago, neurrik, kolorea, armailak. Milanea 15 urterekin junitzan, 16 urterekin Bartzelonan, lehenago edo gero Ameriketara jungo nitzala. Amestea. Gaur egun nik ez dut ikusten. Gazte bat 14 urtegaz, kapaz izango zanik Ameriketara joateko bakarrik debutetan. Garai hartan nahiko normala zen, gure aurretikan ere gazteagoak ere joate ziren. 11 urtekin, hola, joan ziren, los niños pelotariz deitze zieten. Niak hortenaz, 9-10 gazte joan ginen golpez. Eta ambiente politxe dana. Xabi, diferentzia bat dago, nik nire ustez, gu junginean Floridara apenas informazio bat ere. Ja, hombre, 14 urte. Oain dazkazue sare sozialak, oain dazkazue bideoak. Bazenekieten nora joate zineten, gu berriz. Ganea, zozer bazta maia txun, telefona deko zuz, familizegatz horretako. Batzen naiz, lehenengo jaialdia tanpan da, de repente, 5.000 lagunen artian da dardar batian, lehenengo funtzioan kinila bat irabazinu, baina aurrelariak irabazita. Nik ia pelota ikutu da. Nire lehenengo kinila irabazin eban, eta egon nintzen ari nervioso, ez nazlakordan, ez etaz bez. Danian itxieri izin zen aburtxua. Industria baten bukaera, hau izan da, da piko urtetan, batetik bestera, sakabo. Zuk uste Ameriketako hori itxieri Euskal Herri zen lagundu indeuela zestia apuratuko oraitzeko? Amerikano inglesez esate, happy coincidence osateu ez. Daniaren itxierak izan zuen kobertura Euskal Herrin, bai Teleherrin, EITB-ko neskarean agertu zen, da reportajiak egiten. Eta gizartean nolabait enteatu intzan zerbait gertatzen aizala, eta kontzientzia kolektibo baten hasiera untzan pixka bat indartzen. Medio asko be, bolkedi gehiago, irratitxik, telebista, gaur egun Winter Seriesa da, lehen Ameriketan egoten zana, gala garrantzitsuena, gaur egun hemen dau garrantzitsuena. Danok izlan adostu garen, hone olatura zumetako, nik uste dut etorkizuneran txako bebai, danok elkartu migarela. Nire ustez da, derrepenten, gau ilunean da, izar bat ikusten badezu, eta kontxo, izar horrek nolabait laguntzeizu zoazte bideontatik da nobat jailatuko zeate. Ikustie telebistan zelan mobitzen dan jentie, publikoa zelan bolketan dan, 15-16 urteko gazte bateri, behintzat eukitxie meta bat. Ni poza handia mandit ere, kirol baten osasunaren zantzu bezala emakumeak, neska gaztiak parte hartzen hastia.